ona. Vale, eta bueno, gero ja salto handia nun izan zan, arrakasta hasi zan historia. Bueno, arrakasta hasi zan publizidadearekin, ez? Lehen hitz egin dugu epako iragarki hori, baina horren aurretik ere izan ditun ETB-ko iragarkiak, zea, bakiz, tintin, txapela zuen familia horrenak, horiek egin genitun, ez dakit, lau iragarki edo egin genitun, baina lehenengoa izan zen epakoaren aurretik. Hori zen ez zitzaion sartu buruan, Bai. Vale, ni usteak betuzak, batek hori jartzen baik nahikoa. Bai, hau txiko dugu aparte, eta hori nahikoa. Hau jarriko dugu bestez. Bakizu, aktoreak oso alperra gehala, eta lan gutxillo ematen baiatzu. Beto. Hola hasi nintzen, bai, publizidadea izan zen pixka bat, niretzako trampolin bat edo. Vale, eta iragarki horietako bat badakit nahiko urrunea jun behar izan zinala grabatzea, ez da? Bai, jauna. Bueno, nik esan beharra daukat, nire representantea oso adar jolea dela, eta gustatzen zaio nahi adarra jotzea. Eta behin dituzian esateko egin behar genuela iragarki bat, horietakoa, ETB-koak Almerian. Tabernaseko basamortuan, badakizu bere garaian espageti western egiten zituztela hor, eta esan zian, zu badakizu zaldian montatzen? Zeren, egin behar dezu iragarki honetan, zaldi gainean jun al galope, eta salto egin behar dezu ibai baina ten gainetik, eta ez dakizu? Noski bai ez. Nik egin esan, nik ez daukat ideik, nik ez dakiz zaldian montatzen. Ez, egin behar da, baina nik ez daukat ideik, nola ingo etu? Eta ez, zera jarriko dute, asto txiki bat, oinekin lurrean jotzen zuna, oso asto txikia da, bai. Eta orduan ja animatu zinean. Bai, hori animatu ditzen. Eta hortik denbora batea ditu zen, guain beste iragarki bat egingo dute EITB-koa, baina Errumanian. Errumanian? Hoize behar esan nionik. Errumanian, EITB-koa, ez que erdiaroko giroa da, eta orduan estudio batzu daude, hemen Euskal Herrian olite daukagu edo horrelako zerbait, erdiaroko zerbait egin, Errumaniara, bai ez beneta, ez nien sinisten. Eta bukatu zen duen? Eta Errumaniara, Hankriston estudio batzuk zeuden, bere garaian, zinea eta denetik egin zuten estudio horietan, eta bueno, antxe egon ginen, pare bat egun, estudioetan, kriston hotzarekin, ze garaitan zen, otzaila? Otzaila edo zen, bai, otzaila edo zen, kriston, berez, atzeatu zen gauza astebete, zeren, junbar genunean, ez dakitzen lur pilazion eta ezintzala grabatu. Osa, atzeatu intzanan gaina historia. Bai. Eta zema demora onzinatenan, zezan duz, pare bat egun da vuelta ja? Pare bat egun eta vuelta, bai, egun batean grabatu genuen dena, eta pare bat gauan lo egin, eta vuelta etxea. Ona.